erakunde ezberdinak eta arlo sozioekonomikoko eragileak ere elkartu gara, nolabait lantzeko nola uztartu euskara eta lana. Araban erronka da gaur egun arlo sozioekonomikoan euskara bultzatzea. Arabako Foru Aldunditik esan oso pozik gaudela, jende asko hurbildu delako ekitaldi honetara. Espero dugu emaitzak eta hemen ateratzen diren egitarauak eta asmoak probetxuzkoak izatea, ez daukagu zalantzarik, eta seguruenik horietako asko ere txertatuko ditugu, zuzen Arabako Foru Aldundia egiten ari da Euskara Plan Estrategiko berria. Ikusten dut beharra elkar ezagutzeko eta egiten daien ekimen desberdin horiek elkarrekin partekatzeko. Indargune bezala eta inpulso hartzeko, aurrera jarraitzeko edo erronka berriei aurre egiteko. Aipatu gau, lanabes talde eragilean ez da talde txikia izan, potentzialidadea handia daukala, azkenean hor badauzkagu administrazioa, kooperatibak, enpresa desberdinak, SEA, Arabako Merkataritza Ganbara, bada talde anitza eta erreferente izalekela, uste gau, potentzialidadea handia daukala. Nun lagundu da, ni uste dut komunikazioan zabaltzeko Araban euskeraz ere lan egin leikela eta horretan bideak markatzen. Beste alde batetik, euskera planak eta duen garrantzia eta markatu dugu eta ikastetxe eta enpresa batzutan txertatu die eta azkenengo urteetan horrek gorakada izan dau. Eta azkenien hurbildu nahi izan dugu euskeraz. Ez dutenak egiten, hurbildu nahi izan dugu euskerara. Eta hori, era labur edo txiki batean, baina lortu dugu ere sentsibilizatzen maila horretan. Guretzako beharrezkoa da, horrelako ekimenetan parte hartzea, uste bai dugu erakunde ezberdinetan elkarlana sustatuz eta sareak sortuz, inertzia positiboa lortu daitezkela eta ekarpenak eman eta jaso ditzazkegula guk ditugun helburu horiek lortzeko asmoz. Euskara ikusten dugu balio erantzi bat ematen digula enpresari, ez bakarrik enpresari, baizik eta kontuan hartuta kontsumitzaileentzat ari garela lanean. Orduan, gizartearen parte garrantzitsu bada gaur egun kontsumoa eta kontsumitzailea, eta euskara hor egon behar da. Horrelako lantaldeetan txertatuta egotia eta bakarrik ez sentitzea eta talde lanak balio duela sentitzea, bultzada muten dau beti. Pozik.